bigarren finalerdian jokatuko duten mutilak hau esek dituzue. Lapurditik datoz, bi urdinak. Adutxe. Eta Baske. Eta Gipuzkoatik eta Gipuzkoako herri beretik gainera. Zumaiatik. Iñaki Osa, Oiko etxea, Oiko. Eta horren atzelaria Imanol López. Izenak bakarrik ere ikaratu egiten du. Oiko López. Honek entzute bakarrik ja, bost eta dutze irabazten dazten izela partidu moten dago ez. Ikote ikaragarrixe. Atzelari eta aurrelari honenak historixakuk honenen arteku. Eta hainbeste maila ondixien mundabenak eta moten da bihar dutenak urte asko. Maila hori usten diotelako, bueno, niko duzuen lehenko mailan, baina oraindik ere honenen artean segitzen dutelako. Gaude gaurko jaialdi honetan, Aiala Liga horretan, hoberen entzatuen lekua. Bai, altarrea jokatzen dabe, bai aurrien da bai atzien leheneko sailkatu dizuelako eta hori erakusle da ez lako maila hona emon dabe. Venga, vamos. Partido gitxi jokatu dagoela elkarra, normala da modu elkarren jokatu gorekatzeko. Baina esaten dago ez, Imanolaz beraz bezalako plazerra dan jokati. Oso pelotari bat da bere trikoti oso ondo eruten dabena, animeten dabena, momentu oro laguntzena eta asko gozatzen dagoela. Azkeneko txapelketak bai faun eta bai hemen behalkarra jokatzen da gustora. Bai, sí. Hori hobeto, ez? Hauek bestean nahiken, Hauek harpiko izkupi hauek. Kontu zibili berdiu, ze igual eskampo zuituk, Bueno, a ver, nahi ondo tortu. Bai. Kontu zibili behar diagu eskapada hartzeko joera igual izango egiteke eta bueno, nik ez diat arazorik eta ba. Esan dabe momentuen burure hoxe torriaz ez euri eta berak esan dabe. Bai, oso ondo. Ere RBS siku horrea, ze kontrola hondiko RBS, posturi gaur behi ikusiko duzuna, posturi geratu egiko da bela momentu baten sikuen, eta horrek ere itxetan pelotia eskapada eta batzutan gora, eta beste batzutan dira, eta jokarixa oso desaroso ikusiko gora. Baina zer den goi maila izatea, Esta está buena, Bai. Berez, zailtasun erantsi bada hori. Bai. Irriste egiten duen pilota, baina hori maneiatzen dakienak abantaila. ¿Se le poner números o algo? Zaongarde. Sí. Ima, zein airek? ¿La viva o esta? O la que quieras. Eva, te dije. Para penaldazos, a ver por dónde va, si no luego hay tiempo para cambiar. ¿Tú han cambiado de vivo, sí? No. Va, igual. Sí. Gorretxebarria era momentu. Sí. Porque si no vamos a votar. Haría esta que vota me pedimos. ¿Esta? Sí. ¿Esta? Esa bota es que esta bota un poco más. Vamos esta. ¿No? Esta, venga. Lo dejo aquí ya. Bueno, begizioa bat aterako dute, eta beste bat begizio eta utzi geroko. Vamos, Venga, aurreko aikendu, Bai. Venga, vamos ahora, Todo guri. Bai, nahiko dabe, esan dabe modu, noin Imanolek, Ludovikei pixkatek jokueken du. Ludovik oso arriskutu da, egune badauke eta entxufaute badator, tanto amaitzen badaki eta arrisku asko
hartu itxutxu arrezue, baina egune bat dauke, tanto asko amaitxu aldotxu, eta uste dut euren taktiki izango dela, gorrixena baskei, tiabei kargeti jokuen. Hasi da, bigarren finalerdia. Erima! Oi! Sino! Eraman goiko. Corri! Ostetik ladutxe. ¡Voy! Erima! Ondo, Imanol. ¡Aire! ¡Aire! ¡Voy! ¡Ska! ¡Aire! Fuera, fuera! Eta kanpora. Tibok sartu nahi zuen, baina ezinezkoa zen. Tratamos de quitarle al delante. Eta ladutxek Voluntad! ezin behar bezala errebotatu hor. Irriste egin du aurreko orman, ikusi duzue. Encore! Cherche aire! Eta kanpora. Bat eta uskorri. Venga, ven un poco. ¿Qué? Erima! ¡Tú! ¿Yo? ¿Ves? Vas-y. Erima! ¡No puedo ni aquí! Moi. Go! Aire, aire, aire! ¡No sé! Toc! ¡Hijo de tu madre! Ezin. ¡La madre, pa' aquí, pa' aquí! Errebotea. Espero bien. zuena baino askoz Yes, yeah. ere luzeago irten zaio. Bai, ez ban, espero eskumiaz, horren beste atzeratzi, Osas? baskek, Imanolek baskek horren beste atzeratzi, eta Komantzeo. aurreratu inda, da buruz gain pasutza, da hortik etorri dana. Allez, bien, Hilo, bien. Continue. Bana! ¡Viva! ¡Vamos, eh! ¡Aire! Ladutxen sakea. Oso motz, ez dago, Bai, zuzenean Vamos, eh. Venga ahora. gorrientzat tantoa. Venga, venga. Tenía yo casi sale esta. No esperaba. No, pero sí. Venga, vamos. Anda, hay que andar con cuidado. Venga, vamos, eh. Bien, bien, bien. Encore. Oso lau. Bai, boti, ez dago ondo egin, ez dago, ja hasieratik ez dago ondo batea. Luzegi. Vamos, Iñaki. Ea bigarrena. Cours. Erima, José. Aire. Ondua. libre. López. Libre. ¡Fue! Vas-y. Erima. Iñaki. Lâche, lâche. José. Bien, bien. Oui. Eutsi baske. Cherche aire. Sinon. ¡Voy! José. Ondo. Erima. Carton. Bon deux. Aide. José. Erima. Libre. Amar terditik. Allez, il faut. López. Aire. No puedo. Goiko gezin, baina ongi Go! moldatu. ¡Voy! Dale. Eta hau, Claro. kontroli gabe, gora joan zaio. Bai, Ludovik. Ladutxeri. Llama arriba. ondo geratu pelotio, raru, hortik, horlako, horren beste altzetie. Hiru eta bat, gorri. Pardon, Thibaut, pardon. Bien, Ludo, viens. Chic. Quand on n'est pas bien, on met à gauche, hein. ¡Aló! Jokoan pausatua. Iritsi Aire! egin da Iñaki. ¡Dale! Il m'a pas photo. Go. Allez, Thibaut. Allez, Mar. ¡Sale! Epa, Hostia. hala, ¿Cómo estás? puntu. Bien. Ez
zaki joda ben edoz, baina gu. Bai, nik uste baietz, Allez, quand on n'est pas bien comme ça, elle va voler donc. Pilotaren erreakzioagatik, Bai, hor, izterrien. baina, bueno, ez du ezer izan. Vamos, Vaut mieux foutre un sachet en bas qu'en haut. Bai, Allez, ez du sustoa eman digu, Zaire. berak hartu izango du, Bai. haundiena, baina ez du ezer. à deux. Ukituri txikiena ere oso mingarri izan Allez, daiteke. redémarre. Saute. Halako Regarde. usua, Ouais, gogortasuna allez. eta abiadura Allez. Go, Guimard. dituen Bien, pilota Rana. batekin. Sinon. Ouais. Cara, Bien, bien. los dos, voy. Bien, bien. Ongi Lopez. Sinon. Lautxe, txokoan, doktore utzitakoa! Denok engainatu behitu. Bien, Ludo, bien. Era bat C'est là engainatu où c'est ere. important, à deux. Eta lehenbizikoa goiko begira. Venga, Dotorea izan da, venga, Bai, vamos. bai. Oso vamos, polita. Bai, bauke, artistie da holako gauzak eta itxen, eta ezagumun, egune bat dauke, Eskaire. arrisko asko dauke, tanto asko aldotxu egin, eta Imanolek esatzen maun hori nahi dabe, ekidin gorritxe. Allez, cache. Ouais, bien parlé. Bien, Thibaut. Et des mains. Bien, Thibaut, bien, bien, bien. Ongi, Tibo Baske. Eta Bai, Lopezek bien. ezin. 4-3, urdinak aurretik. Eta gurekin daukagu Inigo Gorostola, puntista. Vamos, Inigo, vamos. Gabon. Gabon. Zer modu zaude? Ondo, posik. Daniatik Durangora zesta ikustera etorri altzara. Bai, ni zetez amenguna betiko Durangoko eskolako, eta bine hau txapelketi montaute, peni motozten ez egotia ben, eta Aire, aire. izan oso posik. Go. Zeu ere hemen jokatutako Aire, azara, ma. inbidia zari altzara kanpotik venga. begira. Bueno, inbidia sana esaten azta, nik urte asko jokatu nituen hemen afizionetan, eta rekuerdo Aire, ma. oso ona daukaz, eta Venga, gero hor. frontoio lan ikusti Zaitoa. hemen Durangoko frontoio, oso posgarri zidan Ue. izango. Inigo eta jokatzen jarraitzen Aire, duzu, bien. neguan ere jokatuko duzu, Aire, ma. ezta? Vale, no Bai, puedo. Daniako frontoie supuestamente sarratu zan betireko, baina Sino. bueno, oin negun Zer. holako mini temporada Zabaleta, batetzen dabe, hey, zura. irez hilabete bi, da urten 3 hilabete Dale, jolazteko, Iñaki, eta, oi. bueno, behintzet ez da desagertu 100%, así que pozgarri bai. zori bai. Los dos, Eutxi horri, eta ikusten ari garen partidaren inguruan ere galdetu nahiko nizuke, bi izar ditugu, izen handi, Iñaki Lasai, lasai, eta calma, Imanol, zeinek Jose. irabaziko du hemen. Encore. Bueno, dano dakio normalin eure di favorituk ez da, lo que pasa que gaur egun Aire! kontra zute, ez duke izer galtzeko, eta eure peia edadin aurrera doiez, eta normalin Dale! pezot iraziko dela, baina Zino! gauza gondi mikotxu da. Sinon. Eskerrik asko Inigo, segi gozatzen. Eskerrik asko zeuei. Allez, Neymar. Allez. Inigo Dos. Gorostola. Allez. Energia handiko mutila. Ballon. Bai, eixe. Eta bizipoza handikoa. Transmititzen duen bizipoza gainera. Venga. Beno, txapara bete-betean. Baskeren eskuinka da. Horratx. Bai. Ondo, ez da, tantu esan, ondo bota, baina txapara joako. Vamos, Eta venga, venga, bera baino zabalerako harrapatuta zeukan goiko, eta etzen aukera txarra, baina Bai. Da ondo, urdinek ondo haseri, partiduen sartute, eta gauzak zail dipintxen korrexi. Go. Ven un poco. Neymar. Allez. López. Sí. Allez, venga. Allez, Neymar. Dale. Ez dute hori ontzat eman. Bien, Ludo, bien. Encore. Tu me parles, moi je t'écoute. Oso pasatutako Allez, discussion à deux. Allez. pilota zuen, eta azken unean gainera eraman bakarrik ez, jokaldia egin nahi izan du. Allez, je merde. Hemen txego zuen, bai, erabat, leku batean hartu eta bestetik jaurki du guztiz, eta Bai, ez hori hori ez da ona, hori ez da, ontzat ematekoa. postura aldaketa. Baina, Puristak asko kexatzen dira, gaurkoen jarrera aldaketez, bai, leku batean hartu eta bestean jaurti, eta, bueno, baina hain Venga, nabarmenak vamos ahora, ondino que zigortu egin Vamos behar ahora. dira.
maila horretara eskaldu, ondino. Allez, à deux. Allez. Allez. Encima. Gato. Aire! Horma bikoa Iñaki, ez da sarean sartu. López salduta geratu da. Ongi la dutxe. Bien, t'es droite en force comme ça tombe jamais pareil. Bai, Cascouille, bai, continue. bai, ez dago, zabaldu ondo Iñakik, motza abiaduri, baina ez dut angulo asko hartu erain eta Dudovicin heldu da, eta gero ondo bota daue batzen bixen bitxerte da, Iota Saiasan hori eman olentzako. Gurutzatua, Jaki handiarekin, ezker hormara. Allez, Cachu. Allez. Erreboteko zulotik, ongi baske. Allez, beste bat. Encore. Gato, Tranquil. Aire! Goiko. Txapa gainekoa jotzea zuen helburu, txapa pera joan zaio egindakorik gabe segitzen du. Iñaki, galduak baditu bi honekin. Tente pas le botter prendre, je suis loin. Bai, ez di, Allez, on tient. urdinek asko hobeto sartu di partiduen, Bai. eta geixa dizeten. Horrexek gaina faiuek eta ez di ondo sartu. Vamos! 3-1 aurretik joan dira gorriak, baina 3 eta 4 berdindu eta gero 7 eta 4 urdinak aurretik. Está bien fait. Allez, Ima. Honek urdinepe bai Ludovic eta Tiap velosia emotetze pelotia, bisek indartu edi eta velosia asko motetze eta kontu hau indartuentzako kontu hona da, asko atropia hau eraitzetza aurkarixei eta gorrexek floteo askotan ikusten die era horretan. No! Jaso badutxek. Iñaki. Aire, on est deux. Ez du behar bezala neurtu. Solo! Ere, tantoa. Berak egin du. 5 eta 7. Vamos, Iñaki. Txitxakaren bila. Ziak errabotik hartzeko, Basekiat. Errabotako zeu pixkat, paretakin. Hemen duzu, Ez dira asko Allez, izango c'est bien, Lilo, c'est bien. txitxakean honek beste tanto egindakoak, Bai. Horretarako eskuman gatza behar izaten du eta honek izan. Bai. Danien bai hemen eta Gerniken fronta hondixen bai txitxaka oso maixuki Ah, placer. beti. Rima. Dale! Beno, bien tartera joan da pilota hori, ez diote tankerarik eman nora eta nola erori behartzuen. 8 eta 5 lehen da biziko etenaldian, David Minbiel penatan izango daba. David, habéis perdido el partido, pero lo habéis intentado hasta el final. Oui, c'est dommage. On a fait une bonne partie quand même. On est très contents. Mais bon, ils ont été meilleurs. ¿Cuál será vuestro siguiente objetivo? ¿Cuál es tu siguiente objetivo? Ouais, je me sens bien physiquement. J'ai passé un très bon été. Et bon, maintenant, saison hivernale arrive. Te quiero preguntar sobre el partido que está en juego. ¿Quién crees que ganará? C'est... non. Donc, j'ai pas... No entiendo, perdón. Qui va gagner? Ah, ok. Mes amis, les Français. Merci, eskerrik asko. Gracias. Minbielek esan berri digu zaila izan dela partida, dena eman dutela, noski, kontentu dagoela dena emateko aukera izan duelako, baina triste bestalde, hori irabazterik ez dutelako izan. Ondo sentitu dela, udara ona egin duela, eta orain ondo jarraitzea duela helburu, eta bere lagunak frantziarrak animatu nahi dituela noski. Beno, Minbielek gaur galduta ez du Johanekin jokatzerik izango. Datorren asteleheneko final horretan.
Baina esan dugu moduan, neguko sasoiari begira. Si no. Venga, hor. Aire. Aire, Ima. Aire. Sakatu. Imanol López. Chula. Unpagoran ongi atzelari Zumaiarra. Encore, il faut rentrer. Ima. Sale más. Eta hau ere bien tartera. Baina Tibori ere eman behar zaio meritua. Bai, Ahí, bien, Bildu. txula bota dau Dès qu'elle va hori, toucher urtein une dau, ou deux txula izateko nahiko zen dau, baina Allez, Baina bai, zetia be Imanole be normali berak aintzen dau, ez? Errebesez eta beti lepu emoten aurkari xai, baina tia be errebesedarreku da indartzue edozein lekutatik alde batzera bota, kasu honetan ikusia modun eta ez da erosu Imanolentzako aurkari modun tia. 9-5. Luzegi. Bien. Vamos ahora, Gaurrez laburregi bat ere atera du. Venga, vamos ahora. Eta bigarren sakea ere Luzegi atera du. Bai, ez dau bajatu erain, ez dutza Vamos ahora, orain. Suabe bota, ez dutza abiaduraik emon. Xua. Baina nahiko albotik ata dau eta era horretan pelotia iztazu bajatzeko aukera egin moten eta hori pasako frontisen ez da bajatu eta pasa itxera heldu da. Bueno, bi falta baitu sakez. Orotara 3 egin eta 5 galdu. Aplaz! Eta Goikoren sakea ikaragarria. Luze atera du indarrean. Ludoviki ez dio aire sartzeko aukerarik eman eta errebotean Beira. Jauzi egin du, baina ez deus egin Baskek. Bai, pelotia bizitzen bada, Iñakik arrisku eukilik dago zakien errebotera botateko. Bueno, Madre. ezin dute txamparik hartu. Ez? Venga, ahora. Nahi da, euren rimue jarri, euren hori kontrolpien beti eukitzen dabe modu. Vamos a hacer esta, venga. Gorrixek, dauken emaien bitarteko, baina ez taz bape beroso. Eta badoi aurrera, da urdinek aurretik. Luze, baina barruan... Voy. Erima, Sartu! Errebesa Imanol. Barrura indarrean, jarrita dago Imanol. Jaitsi, baina ezker orduan sartu gabe. Voy! Izabala! Sartu! Aire. Pic. La Dutxe. Pues si no. Huevo, venga! Si no. Lasai! No sé. ¿Qué? Aire, sale. Aire, Venga, Esteban! Amba! Atzera Baskek daukan dena emanda, baina ez du arrotu. Voy. Oinetara jokatua, ongi, Tibo. Aire, Ima, aire! Encore. Lasai. Sartu! Ondo! Bueno, lasai esan dio La Dutxe. Opa, Ima, venga! Baina lasai ez gogor astindu du hor Baskek. Abiadura handia ematen ari da pilotari eta piloteoan gorrien ustezko nagusitasun hori orain arte ez dugu ikusi. Ez, bape bez, Alderantziz. Eta bixek, ez, iguli Iñaki aldi txartu da biela, ez, bixe da biz deseroso, ez da biz euren maian emoten hori ez da uzela, ez di sentitzen eroso, pelota duen ezin da bez hartu, nagusitzen ezin di parau eurek eta
urdinek oso nagusi momentu. Pucho! Aire, Ima! López. Aire! Dale, Iñaki, más! Zabalera ikusgarria. Zer izan dau. Bikaina ikusten zen asko irten behar zuela. Imanolek ere ala esan dio gehiago. Pero si toca suelo entra. Baina zer izan da erremate hau. Llega un poco para el 9 y medio. Te ayudo ahí, entro aire. Etxeko markakoa, Bai, horrek eitzen espektakularra beti izen da, izango nean bere jokaldi nabarmena izen dela, hori Zabalera zelan botatzen da zelako, hori oso zaila da, baina Iñaki daukene inderraz eta habilidade horreaz zelako ondo egiten da den. Venga, los dos, Candidatzak, Hartu! Zortzi eta maika, denen beharra izango dute. Bueno, horrengoan Ladutxek ere pixka lagundu die. Hola, Venga, guazen, Candidatzaka. Bederatzi eta maika. Partida ez da lehenbizikoa bezain osoa izaten ari, ez da gutxiagorik ere, egindakoak askoz gutxiago ikusten ari gara, galdutakoak gehiegi, alde batetik zein bestetik, ez du oraindik askorik transmititzen, baina nik uste etorriko direla, beren onera. Bai, ez daikolarik. Goian izan daua. Eta aurretik ziren, alde ederrarekin joan dira gainera aurretik. Bederatzi eta bost, amaika eta zazpi, baina gutxiegirekin gerturatu zaizkie. Bai, ez. Yo vengo para atrás y si veo para arriba, salgo. Hobeto ondi, utz gitxi eitzen urdinek eta tanto asko, baina horre abantai hartu da benin eta baseta zarratzeko sartu ditzen hori abiadura puntu hori, aldrebez, gorrixek 3 tanto itxue eta bertan da tanto batera. ¿Qué? Niatzea. Los dos. Go! Venga, Ima. Unpagoran eutxi. Aire! Eta eskuinez ongi atzeratu. Aire! Errebotea Iñakirentzat. Aire! Balekoa! Goian izango zela uste nuen, baina ez. Hala eta guztiz, gero abiadura ikaragarria eman dio Ladutxek eskuinez. 12 eta 10 aurretik segitzen dute Lapurtarrek. Plus à gauche. Pelote, ça va, tu me casses les couilles. On continue à mettre du pet. En bas à gauche. Allez. Bai, niko indago Iñaki, hori ona eruten da gero bebetik mondau errebesaz egizan eskumiaz moztuteko mote ban, erun da bene hain baju egundan, baina errebes kaso edarra izan da Ladutxena. Hauxe, guazen! Luze. Vamos, busca ahora, Venga, hauxe! Venga, haue! Ladutxe. Goiko mehatxari. Ongi kendua izan da. Go! Aire! Go! Erkiz, baske. Aire, Ima! Tu! Goi! Lasai! Oso lan hona egiten ari da baske. Bai, ondo seguru eta gainera mina itxen, Baina, oraingo hau galdu egin du. Hauxe, Error maukitu duenean zuzenean. Zabalerako bide hartu du pilota horrek 11 eta 12. Begira. Allez, Thibaut, c'est ça, allez. Vamos a por una, Allez. Imanolek pasatzen utzi dio. Eta partida berdintzeko aukera gorriek. Los dos, Aire! Aire! Sileo! Hemen Esas son las buenas, cabrón. Venga, vamos. pilota galdu egingo zuen pistaz. Ludovicek errepika ikusterik daukagun. Vamos, Iñaki. Bai,
gurutzatu irakorra apur bat, eta... Hemen duzue, gurutzatu egin zaio, apur bat ez. Bai. Era bat, eta oso berandu gainera. Bai, ez dakitena ikutu da ben edo ez? Ze berez, ikutzen badau, baina ikutzen da momentuen ja ezin daue huelta mone epaiek, baina ez badu ikutu eta morestau bota, bai, huelta moteko modoko tantu izen da. Aire! Aire! Etxibo! Aire, Ima! Aire! Aire! Venga, Ima! Eutsi, Lopezek. Aire! Venga! Jokoan erki! Zeinen ongi, aurretik dira berriz ere. Laduts. Eta... Tibo Baske, eta hor beste hiru lapurtar ikusi dituzue, txaloak jotzen lapurdik ordezkaritza oso zabala. Aialai Ligonen lehen edizioan, lehen da biziko final erdian Aritz Erkiaga, Bizkaitarren ordezkari bakara, Aialai Ligonetan. Eta gero, Anaia bi, Soro Zabaltarrak, Migarriztarrak, Lapurtarrak, eta baita Biarnoar bat ere. David Minbiel eta bigarren final erdi honetan, beste bi Lapurtar, Ladutxe eta Baske, eta bi Gipuzkoar. Amairuna hor duzue, Punpalaster sartzerik ez du izan. Bai, hori lagateko moduko peloti izin da. Ludovike preparautu onda errebotitako eta lagen biban hori. Indarra mundian erreboteatua. Aire, Ima! Puedo! Barrura. Aire! Abiadura hundian zijoan. Iñakik sartzerik ez du izan. Eta Pumpagoran ez zuen erraza. Bai, ez, Imanole akostumbrauteka, Imanole olako pelotak sartzen erretzak izango da, ezin modun edo askotan sartzitxu olako Punpalasterrin eta baina gaur estabil, olakupe bastante gatsa di berez horrek pelotak, baina bere mailan horrek sartu txutzu gaur estabil olako horren beste sartzen. 14-13, tanto baten faltan dira lehen jokoa eskuratzeko. Ladutxe eta Baske. Venga, hauxe! Ongi sartu du aurreko baino asko zerrako zen noski. Abiadurak beti eransten du zailtasuna. Eta orain honetan atzeko zuloan jarri du pilota hori. Bidarteko atzelariak oso pilotak adagona izan da, sartu beharra zeukan. Lopezek. Sartu beharra zeukan eta ezin izan du. Bueno, 15 eta 13. Tibo, no erais los favoritos, pero habéis dado el primer golpe encima de la mesa. Todavía queda mucho partido, pero el primer set es vuestro. Sí, jugamos bien los cuatro. La pelota vuele mucho y lo más importante es no fallar. Y ahora lo hacemos bien. Queremos meter un ritmo alto y creo que lo hacemos bien. Hay veces lo hacemos mal y tenemos 5 puntos a derrotar, pero si metemos al segundo lo mismo carácter, vamos a hacer algo. Ánimo, sortea. Gracias. Ari dira, izaera nortasuna erakusten. Eta bultzatzen, eta bigarren jokoan, ikusi beharko da zenbat gogortzen den partida, 168 pilotak da jo dituzte lehenbiziko joko honetan. Partida fisikoki gogortzen baldima da, gazteentzat, abantaila izan daiteke noski. Bai, ez, gainera, ez bakarrik gazti izelako, baizik eta bai, bisek oso ondo preparatuta zei fizikoki, luze aldabe jokatu, eta gorrisek topo biko dabe, tantu motxa hauek, eta teknikoki geixa beste aldaketa batein, Manolek
errebesa eskumiaz da abil, zestabil errebesez begustora, ezin dau berake hori itxena mine atzeko paretien oine, eskenengo tantuen berake Ludovicek bota modun, tio bota modun atzeko paretien atzerari xeuki, ez da joko mota hori ezin dau egin mandalek, eta bestara bateko taktika bat topabiko dabe, bigarrenz eta irabazteko, eta hortik hirugarrena bai. Sakea Ladutxentzat. Beno, bigarren honi nola egiten dioten gorri. ¡Dale! ¡Aire! ¡Aire! ¡Voy! Venga ahí. López. Anko, tranquil. Vete, Sulaima. ¡Sale, sale! Go, aire. ¡Ven un poco! Aire más. ¡No puedo! Indarrean. Go, lasai, lasai, lasai. Aire más. ¡Sale! Ormabikoa, zoragarria. Zoragarria izan da benetan. Aparta. Oso ondo, Piskate zabalera junda, pelotiaz bebai, bera Iñaki, konpartzan, eta gerotak ezkenien Ormabiko bota dau, oso tanto dotoria. Vamos, uno, venga, Aio. Goikoren sakea. Ezin izan dio kendu. Solo, solo. ¡Todo! ¡Silo! Barruan. Aukera garbia du eta ez du alperri galdu. Errebesez saietxetik zuzenean zabalera. Ormarik eta baterio beharrik gabe. Parfait. Bai, behitxu itza Iñaki ia nora barrure edo zabalera nora jungo dan, eta ikusi eganine Iñaki barruz doila, ziztu bizien zabalekue, tanto ona. Eta urdinek ondo ondo hasi, ez da benaie hirugarren setera eltzi hau, eta lehengo seten modoko mai emoten badabe, aukera asko eduko dabe, bigarren set hau eruteko. ¡Aire! Aire más. ¡No puedo! Solo. Errapidetara da, Eutxi Lópezek. ¡Sale! ¡Sale, tú! Ludovicek, indartxu. ¡Sale! Aire. Badu, Chula. baina ez du arrotu. ¡Voy! Ladutxek errebotazo ederra, Eutxi Manolek. ¡Sale! Noraino, pasa egin du. Indarrikaragarria eman dio, atzelari Zumaierrak eta pasatu egin du. Eta hemen, belaunaldien arteko borroka ere badau. Ez dira hasi berriak Ladutxe eta Baske, baina Zumaierrak batez ere Goikoetxea, baina veterano handiak dira biak ere, eta veteranoek eutsi egin nahi, finalean sartu nahi, oraindik ere zerbait bagaituk, eta gure kirol ibilbidearen azken txampara elgaitezen modu duinean, elgaitezen lehiakor, eta bestetik berriz gaztek, pentsa hauen zazer litzateken Goikori eta Lopezi irabaztea, egunen batean edonori esateko ere, begira. Finalerdi garrantzitsu batean, telebistaz emana izan zen. Finalerdi garrantzitsu batean, Goikoetxea eta Lopez menderatu egin genituen. Bai ez, horrek motivazio estra jartetzi batez be hasi izemodun, ondo azten badi eta entxufauta azten badi, ondinok hasitxeza, venga, hone irazin bitzau, eta momentuz bide horreti doiez. Txokoan erki utzitakoa, heldu egin da ordea, eta berak bukatu du Toreño.
urteak baditu. Karrozeria ere galanta, edo zeimuz buitzeko. Baina hau mustana da, nun bai, Dibon. Bai, hori da, ez. Zelako ondo manejetenan ez da, justuen heldu da, eta piloti edun eta aldamodun hori, dazkenien den gainote, zelako. Zeinen ongi bukatu. Zelako darto, bai. Beno, Mexikon jokatzen laizelarik, Mexikoko pilotalekuko aldizkarirako edo egin zioten elkarrizketa bat Ladutxeri eta galdegin zioten, zein da zuke gehien miretsi izan duzun zestalaria eta esan zuen, zalantzari gabe, aita. Aita pilotari izan zuen, Didier Ladutx eta berak txertatu zion zaletasuna eta ura. Eta gaur egungo pilotarietan gehien gustatzen zaizuna ikusi nahi izaten duzuna eta hor ere ez zuen zalantzarik egin. Zalantzarik gabe Goikoetxea, denen gainetik dago. Bai, ez, urte askun egon da holan, zalek egula azkeneko urtitan, aritzek mondaben goraka datxuaz, baina hortxe dagoela, ez, erregi zein den hor dabiz, burrukan, baina bai, Iñakik zelako espetakuloak emotxuen zemako frontopilun eta ikusgarrixe jarraitzen daude ikustie bera ikusgarrixe izeten, baina zelako momentuek emotzen ez da puntari. Ibon, barkatuko didazu, beste protagonista garrantzitsu bat baitaukat hemen armaietan eta zuk ondo ezagutzen duzuna. Aimar Aldazabal, Gabon. Gabon. Zer moduz zaude? Ondo, darto, hemen disfrutatzen partidua, zapor bat. Gaztetasuna eta veteranoak hemen aurrez aurre, zer nolako partida ikusten ari garen? Bueno, lehenengo zetin igual veteranuk sin kantxa barriz aspaldixo jolastu barik amen, da igertezin igual egin kantxa ugarik, ez? Da gaztik arranke puruz irabai zitze, baina nipesto bigarren zetien Iñaki eta Manolia zentoko izela pur bat eta gerra pur bat emongo zela gaztiek. Narzuk jarraitzen alduzuz estaz? Bueno, hastien behin berritxun holan entrenamiento moduan jolazteo, baina ja erdi erretiraute eta oini bizikletan igeri zoze itxun dugu, geldik ez da duzu entzat. Eta lehenean behintzat kantxara, ez da? Hemen partidak ikustera. Hori beti. Jarraitu gozatzen, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko zuei. Venga, vamos ahora. Zautzen alduzu, bai? Apurtxu bat bai. Euskaire. Aimar Aldazabal. Venga. Esatari lanetan gurekin diharduen Ibon Aldazabalen anaia. Estalari bikaina izana. Aurretik, atzetik. Bueno, orain ez da oso txukuna izan, errebeska dau, ezker Ormaio eta zuzenean kanporako bidea hartu du, Goiko kargi ikusi du, pasatzen utzi dio, eta bigarren jokoan, nahi eta ez irabazi beharrekoa duten bigarren joko honetan, 5 eta 3 aurretik dira Zumaiarrak. Bai, ez da, hemen bigarren partiduen pixkat ikusten danez pasetan da, lehen Johanei eta Davidei pasagoakoena bigarren zetine kantxaua eta zentaua ikuste guzela, gorrixiko holan ikuste gu ez, oin bigarren zeta ziera honetan asko kantxaua eta lekue hobeto topaute. Asai, ta la plaza. Aire. Venga, hor, zakatu. Aire. Errebesez. Aire. Venga, barruan do. Aire. Ladutxe. Begira da mehatxari egin dio Goikori, oinetara jokatu dio Lopezi, ongi Punpalaster. Du! Voy! Bikainor. Sino! Ta la place. Aire! Encore Thibaut, Gato! Aire! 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 Lasai! Pilota zaila sartu du, baina gero kanpora joan zaio hori ere. 6 eta 3. Eta eginak Goikoko baino gehiago ditu, baina galdutakoetan aldea area handiagoa da. Goikok 4 egin eta 2 galdu, Ladutxek 6 egin eta 8 galdu. Goikoren datuak dira, ez ohikoak, ez da hu, galtzaile inolaz ere. Baina 8 galdutako ditu gaur. Bueno, batzuk izan dira nola zenbatuan bien tartera joan dako errebote eta urtu gabeko haiek, eta hor behar bada
Estatistikek edo guk zenbatu ditugun bezala zenbatu izanak ez diote askorik laguntzen Imanoli, baina normalean baino iguinago diardu alde horretatik. Eta hau ere Lopezek aldutakoa. Lehen Ladutxeri gertatu zaion gauza bera. Ezker horma jo duenean angulo harrapatu eta zuzenean kanpora. Frontoia inaurriz ezin hartu da, ez da zer oso da. Horrek, estadistika horrek horti datoz, ez da egun txarra daukela, baizik eta dezer oso da, eta ordune lekuzkanpo horrek eraitxetzu normali baino geisha galdu utz geisha itxi eta igarritzen da, nahi txoin aurretik gortxe jun, batez behin Manol ez dut ikusten eroso kantxa. Aire! Venga hor, sakatu! Aire! Aire! Mucho! Eutxi ez sakatu, esan dio. Libre, libre, zabaleando! Aire! Mucho! Aire! Golo! Lopezek eraman. Ladutxe ongi joan da bila, atzera irtengo da hori. Beste aukera bat Ladutxentzat. Txokoan Dottore moztua, ezker horman sartu gainera. Erki muitu pilota. Bost eta 6. Bai, ez ondo, lehenengo atzera saiatu dau tantu itxen, atzin utzuni ondata, baina bigarrenien gero, hotelazter leko opixin hartu eta ebai dau era dotorien. Vamos, Amar terdian, Jagia. Goiko sartu da. Etzibo, lasai, lasai. Erima! Etzibo. Dale! Bai! Vamos! Hor, indarra emana izan dio. Bai, indarra ze mota jonda eta... Seina! Baina eskuku izan da, ez da... Zabalera Bai, hor garbi ikusten da. Bai. Zuzenean naiz hartu, baina hemen oso garbi ikusi dugu. Berriz ere Zabalera nahi zuen. 42 minutu partidak, 247 pilotaka da. Aire! Pardon. Aire! Encima. Aire. Zabaleando. Aire. Eskuinez. Pasalere. Corre. Eta gero Unpalaster ezin. 7 eta 6 bigarren joko honetan. Lehen biziko aldiz, oraintxe aurreratu Iraurdinako oratu. Mira, ahora. Estreinako jokoa, beraiek irabazi dutera, Apurtarrek. Bai, ez, Tiap oso partido edarra jokatzen dabil, Mine itxen, oso seguro, utz gitxi, bai, baina Tiap izango neban, nabarmetzen dauela, eta min asko, Imandolen deserotasun hori asko dator, Tiapen ekin honetik. Super, Ludo, ça suffit! Alaxe da, bai, asko gustatzen ari zain, Baske gaur. Besoko arazoekin eta ibili zen, Hondarribiko finalean esate baterako eskumaz jartzera joaten zen. Baina errekuperatuta dago. Ez dago begiratu besterik. Ematen ari da. Eta gutxi galtzen gainera. 8 eta 6. Argi. Favorito ez finalderdi hau irabazteko bakarrik. Txapelak irabazteko ere Zumaiarrak ziren, orain gauzak estu dira hauentzat. Eta lehen harrapatu dugu lesionatutako pilotari handi bat. Beste bat ondo handuanek, Xabi Barandika. Xabi, Gabon. Gabon. Erizaindegia bete xamar daukagu, Benetan. Zer modu zaude? Oso ondo. Hobetzen egunik egun, da, bueno, fisioagaz baize egunero nabil, eta, bueno, ja ize bi pasedi, así que, gerotak itxea falta da.
zu pixka bat ezagututa, Xabi, ez da erraza izango Final Fourra gaur Armaietatik ikustea, ez da? Ba, ez da erreza. Jakin ganera, sortxile bete edo mitezela kantzatatik kanpo, ez da erreza. Baina, bueno, etxiene bat ematen sartu guanti, ez estan, Bueno, Xabi, ikusten ari garen partidaren inguruan ere galdetu nahiko nizuke, gazteak gurra ematen ari dira? Bai, bueno, a priori moten ban igual Goiko eta López pareja oso fuerti diela, eta hemen errez edo irabazko biela. Baina, bueno, pelota oso bizizegaz da biz, eta nik uste dute gaztiek apur bate gehiago entxufeta dauzela partiduen. Ba, animo Xabi rekuperazioarekin eta mil esker gurekin izatearren. Jale, eskerrik asko zeberi. Xabi Barandika, Gernikako aurrelari bikaina. Bai, da gainera, peniz izan ez, Barandikan designoie oso momento honien euen, bere karrerako momento honenan nik ikustatena, eta justo lesio hori ez, peniz izan, baina, bueno, posik ikusteako eta goguaz enbidizen gauzak ondo itxeko, eta inoz baino fuertia bueltetako. Bere aldetik jarri beharreko dena jarriko du honek. Ari da jartzen. Eta entzun duzu, geldirik dago. Bueno, pilotan jokatu ezinik. Baina saskian noizbait eskua sartu duela eskularruan. Bai. Hai, kasu. Go! Haide! Atzera ladutxek. Errebotea Goikorentzat. Sino! Haide, ma! Ongi, Tibo. Hartu! Venga, hor! Haide! Sale! Zabalera eta kanpoan izan da. Grazia handiarekin galdua, baina tantoa urdinentzat, 3 ere saiatu da. Errebotean zuzenean Zabalera jotzen lehenbizikoa txundigarria izan da, bigarrena etzaio saskian sartu, eta 3. hau berriz kanpoan. 9-6, hortzak estutu beharrean dira Zumaiarrak. Espera, Ludo. Bai, ja 9-6, lehenengo zeta galdute, oin 9-6 galtzen, Soser nahi bada behin eta finalera zailkatu, ontxea momentue gauzak aldatzen hasi eta zeta irabazi eta desenpatera juteko. Haide! Tibo! Haide! Dale! Tibo! Tibo Bask. Errebesez. Bizi, eta Iño. Garra. Ikuskarria txula. Ensemble! Ikuskarria benetan. Venga, vamos ahora, venga! Txula perfektu izan da. Bai. Perfektua guztiz. Venga, Eta atzelari bat entzat hori, Bai, ari da, nire hori behintzete guzturuen eitxen abantantu, txula sartzi kontraixuai. Oso, zentzazioa motetzu, eta tiabe perakutzi dago eskue gora, eta esan dabe, ontxea gore momentu ez zitzau laga urratzen, eta hau lehenengokuen bukatu. Haide, mazartu! Haide, lasai! Haide, Ima! Venga, hor! Haide! Lasai, Tibo! Sale más! Erra. Hau erra izan da. Eraman Lopezek, Ladutxe, atzera. Sale más! Elana. Haide! Mucho! Osongi, Baske. Sale Iñaki! Haide! Hai, Tibo! Haide, Ima! Sale! Rapatuta dauka. Atzera.
Eskuinka da bizia azken unean esan dio Iñakik. Banoak, baina berantegi zen. Elena Barrenetxea, Gabon. Gabon. Gaur bestelako lanetan ikusi zaitugu lehenbiziko partidan, Elena, barraren atzean. Bai, laguntzen ahalik eta gehixen laguntzen, bueno, hemen lagundu. Baina jarraitzen duzu zestan eta gainera entrenatzaile berriarekin, konta iguzu? Bai, pozik, hemen jarraitzot, Durangon, Aritzerkia daukegu berri, gustora, así ondo, dana ondo. Eta oso maila honean zaude, igandean besteak beste finala jokatuko, larun batean barkatu, finala jokatuko duzulako. Bai, San Faustoko txapelketa indogu, eta aurten, lortu finalera sartzie, así gustora, eta hemen Durangon, orduan ondo. Elena, ikusten ari garen partidaren inguruan, irauliko aldute, veteranok partida. Ia, ez, ondo esan goikok irabaztie, eta finala heltzea, ze azkenien Durangon ia ondo amaitzen da den, baina, ia, hau frantzesako oso ondo jokatzen da bie, eta, ondo. Eskerrik asko, Elena, mi esker gurekin izatearren. Zuei. 11-6 aurretik dira, Lapurtarrak ez daude hauek barkatzeko. Aire! Ez, momentu baten bajatu. Eta 12-6 eta badoaz, eta oso zai jarri zaie Goiko Etxeari eta Lopezi. Venga. Momentu oro, ez da bajonazo baten momentu baten bez, partidu guztixen. Hor jarraitu dabe, pun, eta azkenien bigarrez eta abantaia oso handixaz. Bai, horixe. Eta laukotean oberena inolako zalantzari gabe, Tibo Basque. Bai. Azte partida jokatzen ari den. Bai. Oso partidu darra, eta guztiz anulautxu, bai Imanol, bai Iñaki. Aire! Mucho! Haze pilota eraman duen orain. Txaloak. Kontuzor. Lópezek jaitsi egin du. Eta Ezker Orman hor pikatu eta ia gainera etorri zaio. Bai. Ezker errebesa sartza junda eta eskumi baino bandio. Begira. Paso bago. Bala hotxa, biu. Horrek edo nora, alban urten horrek pelotiek. Dale! Atzera la dutxe. Erima! Oi! Lasai! Ongi goiko. Zortzigarrena. Venga, vamos ahora. Bai, Imanol egitatza ez, ez goi ez pelotik guri hartan, venga. Pelota barrinaz jarritxuko gu eta amentxe hiltzera, ez. Ontxe monbigu dana eta zail dauke, baina bueno. Pilota berberaz, Goikoren sakea. Jairo, continue. Aire, Ima! Utizo! Hey! Ezin. Eta zenbat horrelako gertatzen ari zaizkien. Jairo, bien. Hori dator, Baskeren nagusitasunetik. Eman egiten dio, indarrean, errebotean pilota asko sartzen ari da, eta nola jarri ere ez dakitela askotan ikusi ditugu. Bai, hori da. Piloti oso bixe da, eta berak emotetzen inderraz, askotan ez dakizu geratu bidaben, urten bidaben, eta guztiz, lekuzkanpo. Egiz esan, bai Imanolda bai Iñaki, sekulostutxoaz neuk ikusi horrelako lekuzkanpo partidu baten galdu dabe, eta partido txarra jokatu, obesti, baina lekuzkanpo esaten dana, sekulostutxoaz gaurko moduen. Lekuzkanpo eta aginterik gabe. Aire! Hortik dena. Aire! Jaso. Perdona, la dutx. Hemen ere oso berandu gurutzatu da. Oso berandu gurutzatu da, eta barkamena eskatzera joan da zuzenean. Baina, bueno, naiz gurutzatu kasu honetan, ez da olako txarto euki Ludovikek, horre gurutzatuta, baina, bueno, hor gero ja sartzeko modoko izen da, nahitxe Iñaki gurutzatu. Nik uste dut, geixa emotzala morrue eskuko pelotiek galtziek gurutzatu izeti Iñaki baino. Vigila, está doble. Bederatzi eta mairu. Bueno, badain bai pilota aldatu egin gaute. Saca una normal, ¿por qué no sacas una normal? ¿Una normal quiere? Una normal. Y ya, ni pedo. Venga, vamos. Esta también es normal, Ima. Venga.
Bueno, bat. Atera dute, beste bat eguzkio eta utzi. Venga, todavía se puede, venga. Venga, atrás. Leve vive. Allez, Thibaut, yo. Thibaut. Kasure Oraindik iraul daiteke partida bai, nola ez. Baina orain arte baino gehiago jokatu beharko dute. Bai, honen aldin buelta ondixok ikustxegaz, baina nahi bada buelti mon beste erabateko joku topa bida. Aire! ¡No puedo! ¡Oh! ¡Aire! ¡Go! ¡Aire más! ¡Venga, ahora! ¡Thibaut! ¡Aire! Este bate más. Lâche, y un de plus. Bien. Sartu, ahora. Venga, Ima. Encore? Amar terditik López. Errebesez atzera Ladutxek. Zabaliando! Ongi. ¡Silo! Du ezker horman sartu hori. Goiko. Aire! Thibaut, bien. Ima. Venga, ahora. Venga, Ima. Aire, t'as la place! Pas de faute, Thibaut. C'est bien. Aire! ¡No puedo! Allez! Ladutxe. Aire! Aire! Venga, Ima. Thibaut! ¡Voy! Lâche. Ongi jarria, baina asko jokatzen ari da Bask. Aire, lâche. À gauche, tranquille. Horri ere, eutsi. Eta Goiko gaztean kasartzea egin duen. Eskuko pilota zuen. On va le faire. Nik uste ia zer egin nora jaurti pentsatzen ari zela. Eta ogitartekoa jausi egin zaio. Bai. Eta onja tantu bat urdinek. Bai, orain ezinezkotik hurbilekoa. Hamalau eta 9. Bost aukera Ladutxek eta Baskek. Eta Goikoetxearen azken tantoa izan daiteke hau Ezkurdi pilotalekuan. Atzera. Ba ez. Ez da azken tantoa izan, ez. Haze zartada eman dion. Bai, edarra motza, Lota kaso edarra, errebesez. Amo! Zistu bizien. Baskek bilurre darra, junta horre gaina buruan atzetik eta paretan albuen abiaduro. Hormaren ondoan, hor pilota nora joango den jakiterik ez dago, eta bueltan etor daiteke gainera, eta ikaraz. Vamos, ahora, Sakeak 10, erreferak 14. Gogoratu, lehen da biziko jokoa, Ladutxek eta Baskek irabazi dutela. Ezin izan dio kendu, baina gora. 11. gorrientzat. Oso traketxor. Ludovic. Bai. Vamos ahora, 1-1, Horra horretiko asko altza dau. Atzeko errebotien oso goixen jo dau. Sari da, baina sari barik alboko hor matxuen jo dau, baina hor ikusten da. Lekutara joan zaio. Venga, vamos, Goikoetxea. Pasa. Lâche, Thibaut, lâche. Allez. Vamos, Iñaki, venga, Allez, Thibaut. Ea oraingo nola ateratzen duen. Ongi kendu dio. Voy! Aire! Lâche. Dale! Motz geratu zaio, eraman alere, Ladutxek aukera. Baskeri utzi dio, bostetik eskumaz indarra hundian, eta finalean izango dira Ladutxe eta Baske. Goikoetxea López. Bikote
historikoa mendean hartuta, hemen dituzue bi zumaiarrak saiatu egin dira latz, baina ezin izan dute. Eta merezimendu osoz irabazi dute Ladutxek eta Baskek, eta datorren asteleeneko finalean bizkaitar bat eta 3 lapurtar izango ditugu. Bai. Zeu esasun modun, merezimendu osoz, partidu darra eta Ludovik izen da partiduko izarra gaurko honetan. Ludovik ez. Parkatu, Tigo, bai. Tigo. Aurrera! Gurekin ditugu gaurko protagonista nagusiak, Tibo, Ludovik, zorionak. Contra todo pronóstico, habéis hecho con la victoria. Sí, no somos favoritos y estamos muy contentos de ganar contra estos iconos. Y la verdad es, somos mucho contentos con Ladutxek. Ludovik, no habéis tirado la toalla en ningún momento, habéis seguido trabajando, tanto a tanto. Bueno, a veces es casi la única cosa que sabemos hacer. No, la verdad es un momento muy especial para nosotros. Con Tibo nos conocemos desde siempre. Desde siempre jugamos en contra o juntos. Bueno, jugar contra los dos gigánticos que son López y Goico. López y Goico es un momento increíble para nosotros. Tibo, ¿has conseguido anular a Goico y a López? Sí, parten como favoritos y creo que los meten en dificultades. Jugamos nuestro juego a no hacer fallo, tirar al fondo y a ver qué va a pasar al tanto. Ludovik, y ahora en la gran final os enfrentaréis a Erquiaga y Gorka. Sí, bueno, son dos parejas que somos acostumbrados de jugar contra ellos también. Jugamos contra ellos durante todo el verano, durante la Summer League. Entonces, bueno, partido súper difícil como hoy. En este momento no hay partido fácil, entonces vamos a TUP tal vez a seguir la victoria. Eskerrik asko bioi eta zorionak, bikote. Gustura direnez. Aurrelari Baionesa eta zelari Bidartarra lan ederra indute gaur ere finalerdi hauetan sartzeko aurrez egin behar izan dute lan ona eta orain finalerako gaur erakutsi beharra zegoen. Eta erakutsi dute bai, eta kakoa, Tibok oso sendo ere jokatu du. Eta gero agindu jokoan ekimena urdinena izan da eta hortik etorri da dena. Goikoetxeak 5 egin eta 5 galdu, Ladutxek 7 egin eta 11 galdu. Baina atzelarien datuetan askoz ere handiagoa da aldea. Lopezek eginak 2 tantutxo baino ez ditu izan, eta galdutakoak hor beste gisa bat apuntatzeko modukoren bat izan zitekeen, baina 14 ageri dira. Lopezek galdutakoetan ez dira artere ohikoak, ez hoxe, Imanolentzat datu hauek, Baskek berriz 4 egin eta 6 galdu, eta nagusiena agindu egin. Bai. Bueno, final erra geratu zaigu. Gaurko bigarren final erdi honek 330 pilotaka izan ditu. Atzelariek 410, Ladutxek 319, Goikoetxeak 312. Ordu beterako segundo batzuen faltan geratu da. Eta 2 joko eta huts irabazi dute Ludovik Ladutxek eta Tibo Baskek. Datorren asteleen gauean final zoragarria geratu zaigu. Erkiaga eta Gorka Sorozabal Ladutxen eta Baskeren aurka. Eta aurrez eskupilotaz, goi mailako eskupilotaz gozatzeko aukera ederrak. Lehendabizikoa, ostegun gauean. Lauterdiko 2 partida eder, promozio txapelketan 2 atzelari. Ezkirotz eta Kaskue, eta ondoren maila nagusian aze partida. Jaka eta Pello Etxeberria. Gu han izango gara, zuek lehiatila honetan bazinate, guk postgalanta. Ibon, eskerrik asko, gabon pasa, ane. Eta pilota zaleoi, horixe, plazer bauzue. Ostegunera arte, etzidamur arte, izan ongi! Gabon pasa.